Kaixo guztioi, ni garazime egiten naiz, eta booktubergun lehiaketan parte hartzea erabaki dut. Beraz, bideo honetan, liburu bati buruz hitz egingo dizuet. Ekarretako liburua, Kutsia zu bidea Isabel liburua da, Josean Sagastizabal idatzitakoa, eta honen argitaletxea Alberdania da. Gainera, liburu hau, Ostiral Zaila kolekzioan aurki dezakezue, hainbat liburuekin. Baina, beno, zertan datza liburu hau? Beno, ba, historian sartzeko, gutxi gora bera 1980garren urtera hurbildu behar gara. Baina, beno, historia ez da horrela izango. Gure protagonista, Juan Martín deitzen da, mutil gazte bat da, eta euskera ikasten ari da. Eta, klaro, gaur egun guk Irlandara joaten garen moduan, hark etxe batera joango da euskara praktikatzera. Baina, klaro, ez da etxe normal batera joango. Ez, inora ez. Mutil honek mendian galdutako baserri batera joango da. Eta, klaro, hango familia euskera apur bat, nola esan, euskera serrau hitz egiten dute. Eta, klaro, Juan Martinek arazo txikiak eukiko ditu. Baina, beno, hori liburuan zehar ikusiko duzue. Liburu hau niri pilo bat gustatu zait, gainera ikusi duzuenez, ez da oso liburu luzea, oso erraz irakurtzen da. Eta, klaro, gainera, komedia gustatzen bazaizue, pilo bat gustatuko zaizue. Beraz, irakurtzen baduzue, ezaidazue zuen iritzia, eta espero dut gustatzea. Beraz, hurrengo bidera arte, agur!